Bueno, ni duela sei urte, ia sei urte Bergarara joan nintzen. Bueno, ere beldur, nere mamu guztiekin joan nintzen, bereziki bertan egin nezakeen ekarpenaren gaineko zalantza handiekin, baina bueno, bizitzan buruari entzun egiten zaio eta bihotzari erantzun, eta han joan nintzen, nire taupadari edo sentitzen nuen taupadari erantzunez, eta nolabait sinetsita beste batzuekin partekatzen nuen taupada bat zela, ez? Bueno, han sortze prozesu bati ekin genion, Olaso Dorrea Fundazioari zentzu bat, esan nahi bat, funtzio bat emateko. Bueno, respetua handian diedan pertsonez inguratua nengoen, aurrez nortziren jakin bai, baina une hartan pertsonalki ezagutzen ez nituenak, tartean zen, esan gabe doa, Peio. Eta hasiera hartatik, bueno, oso begiristakoa zen bere unea eta abagunea irakurtzeko daukan gaitasuna, bere ideiak, bere tesiak adierazteko, agertzeko daukan hitzezko trebetasuna, bere motivazio maila, bere konpromiso maila, dena zen agerikoa. Niretzat prozesu horiek ere, elkarlan prozesu horiek oso gozagarriak izan dira, oso entzuna sentitu naiz Peioren partetik, oso aintzat hartua, oso errespetatua eta zaindua, bai denboretan, bai epeetan, bai moduetan. Eta hortaz, bide honetan, ikusi dut Peio bat bizio ikaragarria duena, konpromiso ukaezina duena, baina ikusi dut ere beste Peio bat galdera pertinenteak egiten dituena, erantzunak bere egiteko gaitasuna duena. Eta azpimarratuko nuke batez ere elkarran prozesu horiek zaintzeko orduan eskaintzen duen mimoa. Bai, horregatik guztiagatik Peio, zurekin ikusi eta ikasi dudan guztiagatik, zurekin elkarlanean sentitu naizen moduagatik, orain arte egin duzun guztiagatik, berriki eman duzun urratsagatik, eta zalantza izpirik gabe hemendik aurrera egingo duzun guztiagatik, eskerrik asko.